Hogeigarren ipuina, eulia eta inurria. Euliak eta inurriak zerabilen auzi gogor bat. Norrote zen ederrago, euliak bere alde eta edo bandorako zioen. Zuk inurri txusia ezin buruan irekin berdindu dezakezu. Non nahi eta noiz nahi gauza guztietan aurreratzen atzaizu. Ardi edo idi bat hiltzen badute, neu naiz lehenengo jaten diodana nahi dudana. Nabil, erregen gur eta maietan. Lo egiteko dauzkat aukera osoan oherik bigunenak. Nahi dudanean, eguraldi hotzetan, noa sukaldera eta han berotzen naiz. Eguzkitara irten nahi badut, nork eragotzi. Ni nabil, edo lurrean oinez, edo airean egaka, nahi dudan bezala. Zu, berriz, beti arrastaka. Izurri zitala, diotsa inurriak. Zer da hansi zu egotea erregen buru eta maietan, lo egitea ohe bigunetan, berdin inork ikusi nahi ez bazaitu, bazara guztientzat gai karria. Eguraldi bigunarekin bazabiltza bai egaka, zerbait badiru dizu beroaldietan. Negua datorrenean kikiltzen zara, ezoaz maiko apurrak biltzera. Ezkutatzen zara toki ilunetan eta inork ez du zure berririk, ez daki bizitzaren edo ez. Ezin aurpegirik eman diozu elur apur bati, eta hau da zorionekoa izatea, ni bizi naiz, udan atsegin osoan eta non nahi dut zer jan.